kale nagusian gora, goizean, arratsaldean bietan Jaizkibel konpainia inoiz baino jendetsuago eta aldeko inoiz baino jende gehiagorekin ikusi dugu, aurrera pauso bat izan da, agerikoa, goizean ordezkaritza instituzionala ere inoiz baino zabalagoa izan da, hemendik aurrerakoak, bueno, ja hemen festa giroa izango dira, hori argi dago, eta gero horretaz aparte, ba, elkarrizketarekin abiatutako bidean, datozen hilabete hauetan zer gertatzen den ikusi beharko da, baina argi dago Aldarri parekidea oso indartsua dela, eta Aldarri horren mamia eta edukia aintzat hartu gabe, ba nekez egin ahal izango dela elkarrizketaren bidean aurrera piderik.